nik pixka bat hitz egingo dizuet, amaiak aipatu duen David Alvarezen bidetik, ze modu normala egon daitezke pentsatzeko irakasle bakoitzak berea ikas dezan, ba, ingurune bat behar duela. Eta, ez dakit, nik biologia ikasi nuenean, nola zen, ba, lehenengo zelula sortzeko, elmar nutrizio dolako izena zeukan, ez dakit, ja, izena ere modaz pasatuta dagoen. Baina, bueno, baina hori, lehenengo zelula bizial izateko ingurune konkretu bat behar zuen. Eta guk ere nahi dugu sortu eta nahi dugu bultzatu baldintza batzuk non bizitzea posiblea dan, non sarean partekatzea posiblea dan, ez da? Nire asmoa zen, hori, gaitasun digital hori erabili al izateko, amaiak egin duen bezala, hartuko dut, duela 10 egun hemen gurekin egon zen pertsona jakintxu bat. Eta bere arira, pues no se ha cargado esta diapositiva, pero bueno, uste dut bazio, bueno, David, pertsona jakintxua izateaz gain, oparoa eta emankorra da. Atzo, Maiteren hildotik esaten genuen bezala, ezta? Eta Davidek egin zuen aurkezpen bat duela 10 egun, entornos personales y organizacionales de aprendizaje. Orden, hemen izan genuen saio bat hangout bidez eman da, orden bere ideia nagusiak hartuta, hemen txeduzue bere referentzia, amaiak aipatu du, eta baita ere orduan egin genuen grabazioa ikusi ahal izateko modua daukazue. Hau da, hemen Davidzen grabaketa olea definitzeko ipintzen badugu, topatuko duzue, berak azaldu zuen guztia. Minutu gaten jarraiko dizuet, soinua bai, badugu? Tikitik, tikitik. Oso, ole, bueno, txiste hause zen, ez da? Bera, hasi zen, del ple al ole, eta, bueno, pues le vamos a llamar ole. Ez da gizerratik ez den entzun, soinua jarrita daukagu. Baina, bueno, txantxatik aparte, nik esan nahi dizuetana da, hori, askorentzat, hori, plea normala bihurtu da entzun dugulako, eta olea izena berdin dio, horrein ikusiko duzu, beste bizpairu izen jarri dezaiogukela, importantena da kontzeptua, ez da? Eskola batean, ikasle batek ikasdezan, hainbat baldintza kontutan izan behar dira. Lehen da bizi, egon da dila, arbela, edo egon da dila, maia, eta egon da dila, atea ondo, eta kristalak egon daitezela hotzik pasatu ez dezaten, ez da? Pues, erakunde batean ere, pertsona bakoitzak lan egin dezan, adibidez, nik lehen egon naiz taldetxo batean non jende gehiena ordezkoak ziren, ez da? Orden, ikastetxe batera joan, eta ara azaldu eta, bueno, ba, azalpen gutxi ematen dizkizutela ordezkapen bat egiteko. Are gutxiago, zein gurune virtual, edo ze Moodle, edo ze gauza erabili behar duzun, ezta? Eta zenbait kasutan, irizpide metodologikoak, edo irizpide pedagogiko batzuk eskatzea, behar bada gehiegi. Ez dizu dira esaten bakarrik ordezkapen baterako, baizik, eta beste kasu batzutan, inkluso urtetarako joan da, ez dizu olakorik kontatzen. Bueno, ba, David Alvarez hause da, lehen amaiak esaten zuen, amaia, ez zaitut ikusten, bueno, pero, ba, klaro, horregatik ez dut ikusten. Bueno, kontua da, gizon honek, grazia asko eukitzeaz gain, ete una zentuan balu de grana, zeike habla con una grazia, que te paza. Bueno, ba, horrez gain, tipua, en momentu honetan nik uste dut, estatu mailan egin diren, ikastaro gehienen atzean dago, MOOC, entzun da izango duzuen, ez da, kurtso irekiak interneten, ba, bueno, bera egon da momentu honetan, Intefen atzean egon diren ikastaro gehienetan. Taka, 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 bueno, urbilduko nahi zona, bestela ez dute, tiki, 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 ba, kontua zen, del ple alole, tiki, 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 F11 vamos a ponerle aquí, segundu bat, bueno, hau xe da, nik kontatu nahi nizuenaren laburpena. Bere azalpen, bueno, zuek zer nahi duzue, entzun ala egin, ez da? Bueno, zen, bere lehenengo galdera, ikon el jedi, por si acaso.
zuen ikasteko iturririk onena zuen ondoan dago. Ta lehen praktikan jarri dugu hori, gaur lehenengo momentutik, ez da? Osea, zure arazoari irtenbidea bilatzeko gehien dakiena, seguro ondoan topatu dezakezula, ze bera ere arazo berdintxuaren aurrean dago. Orduan, dinamika hau nik uste dut, dinamika honek ez dukentzen gure jefei eskatu behar diegula eta galdetu behar diegula bere erantzunkizuna betetzeko. Baina seguruenik arazo konkretuei bilatzeko, amaiak esaten zuen bezala, ondoan izango dugu. George Siemens hitz egin du lehen amaiak konektibismoari buruz. Beharko duguna ikasteko trebezia askoz garrantzitsuagoa da gaur dakiguna baino. Pixka batek gizon honek konektibismoari buruz hitz egiteaz gain, pentsatzen duena da, atzetik daukaguna baino askoz importanteagoa aurrerantza daukagu. Amaia, euskara jatorrean, Bilbokoan, Amaiaren gardenki berdina, baina elementu bakar bat. Destakatuta. Gero konprobatuko dugu ia berdin etzuli dugun. Euskaraz lan egiten dugun non konexioa ezinbestekoa da, naroa. Ezinbestekoa. Gutxiago garelako, gutxiago ekoizten dugulako, eta ekoizten duguna normalean gordetzen dugulako, eta begira, zarataka gainera, ez da? Orduan, are beharrezkoagoa ikusten duzu planteatzen duzuna. Osea, gutxi bagara, eta gure ekoizteko gaitasuna murriztuta badago, are gehiago bilatu beharko ditugu konexio hauek. Xabier, ez dakit zeri eman diozun? Ointxe bai. Beste tipo bat, Stephen Downs, eta entzuten baduzu grabazioa, Davidek kontatzen du oso historia bitxia pasatu zaiola berarekin. Ezagutza sarearen egoera bat da. Momentu honetan, gure ezagutza sarearen egoera bat da. Baina gure ikasketa, guk ikasteko, sare bat sortu behar dugu. Eta sare hori, lehen da bizi, gure burmuinean hasten da, sortzen, baina gero sare hori seguruenik konexio konkretuak izango ditu lehen planteatzen genuen gure ondoko jendearekin, ezta? Eta Amaiak plean jartzen zuen nortasun digitalak horretan badu garrantzi handia. Ikusten baduzue hori jende gaztea oso ohitua dagoela gauzak egiten, seguruenik ez da prestakuntza berezia izan duelako, baizik eta jaio diren momentutik, jaio dira ingurune hauetan eta orduen, gu bezala, noizbenka sartzen bat ginean sarean, ez da, hauek bizi egiten dira, bizi egin dira betidanik, zeme alabak adibidez, ez da? Baina guk ere, eta horretan behar bada, beldur edo eroso sentitzen garen ingurunetik pixkate mugituta, gero eta gehiago kontoratuko gara gu ere posiblea dugula bizitzea. Sarean normaltasunez, ezinbestean gainera. Amaia, hau Davidek jarri zuen, eta hain dira bitxeak mostru horiek erabilitu dela. Esan egin ditugu gure pleak nolakoak diren, eta horiek non dugu zure hori, esan egin ditugu gure pleak nolakoak diren, eta orain egingo duguna izango da, Josuneren hemen tiki-tiki-tik bi bakarri dauzkagu. Ai, lamar salada. Ple edizkon bakarri dauzkagu bi, katxi lamar. Bi bat ditugu horiek imoldatzen gara. Saiatuko gara pixka bat aratago joaten, ikus dezagun gure pleak behar duela baldintza konkretu batzuk, ez da diapositiba no zebe. Xabier, denboraz nola nabil, ja badakit berandu nabilela, baina ez idazu utzi, hogeita bost minutu baino gehiago erabiltzen. Jarri non bai. Zierra, eso es.
Davidek azpimarratzen zuen oso gauza importantea. Formalki ikasten dugunaz gain, formal esan nahi dut, gaur bezala egoera serio batean, eta denak, bueno, ba, seguruenik ondokoari begiratuta, aizu, jo, ze, astuna dan tipo, zeiten ari zara, abaniari naiz hemen nire plea antolatzen, eta zu, jo, abaniari naiz marrazi bat egiten, bueno, ba, ikasketa informaloiek seguruenik, lehen esan dugun bezala, gure ondokoen vibrazioak hartuta, tipo jakintxu edo sasi jakintxu batek dakiena, baino, ikasketa informal horrek asko balioko digu. Nik nola pentsatu, nola jakingo dut han azkenengo hilaran dagoen nire herriko Iñakik, osea, orain momentu honetan zeri egin behar dio aurre datorren kurtsoaren hasiera eta ba seguruenik beragandik gertu dagoen pertsona batek egoera berdintsuan ikasketa informal batekin lagundu diezaioke askoz gehiago. Eta Davidek hori azpimarratzen zuen jope, eskerrak. Nena izan dudala hemen, si conseguimos algo. Bueno, Daviden ikuspegitik, begira, bueno, Daviden ikuspegitik Etien Wengerren oinarrituta, esaten zuen, bueno, gaur egun, ezagutzaren gizartean bizi den eta lan egiten duen pertsona batek, kapa ezberdinetan mugitzen da bere ezagutza. Petro, zuen kipula moduko hori bezala, hauek asmatzen ari ziren tramankulu bat, gero kontatzen diguzu. Bueno, ba, tipularen kapa hoiek maila ezberdinetan daude, ezta? Dimentsio pertsonalean ni ari naiz ikasten gauza bat, baina nire ondoan lantalde batekin elkartzen naiz, nire paralelo edo nire ziklo edo nire... Eta horrez gain, nik nire lankide horietatik aparte, badut nire ikastetxan proiektu formal batzuk. Ba, egin behar dut, proiektu kurrikularra, proiektu ikastetxaren zentu, hain behar dut. Horrez gain, gure jakintza mugitzen da beste esparru batzutan, ez da? Karo, ze, nire ikastetxetik aparte mugitu naiteke jakintza duen beste pertsona batzuen gana informalki nolabait, ez da, ja ez da, jo, ba, ez da ikastetxan bakarrik egon behar naizela, mugak izango ditut, batez ere nire zuzendaria oso zorrotza bada, baina mugitu gaitezke haratago, ez da? Eta gero, nirgandik urrun dauden adituak ere kontaktatu ditzaket. Adibidez, balizai jarraitzen baduzu ikusiko oso pertsona jatorra dela, eta edozein gauzari erantzuten saiatzen dela. Hori bai, ez momentuan bertan, baina alduen momentuan. Eta bukatzeko badaude beste sare informal batzuk, eta naroa ez dut horretan tematu nahi, baina seguruenik, osea, gurekin ez egon arren, egon daiteke sare likidoago bat non gure jakintza partekatu dezakegun, eta nola bait, en grafikonek adierazten du, no estamos solos. Osea, egon, nire ardurari egin behar diot aurremen, baina baditut kapa batzuk, kapa ezberdinak, non nik ez dakidana topatu dezakedan. Bale? Bueno, 14 principles of the future organization, for the future. Justo kasualidades, ez dira bi, hiru hilabete izango, Xavier egon zen honen aurkezpenean Madrilen, eta ja ez da bakarrik irakasleak banaka daukagun ardura bat, baizik eta dinozu, bai barkatu? Ez dakit nire apotxe entzun dudan, pentsatu norbait egitzegin nahi zuela. Madrilen aurkeztu zuten erakundeek badutela ardura ere nola ikasten duten bere langileek eta nola ikasten duten erakunde horiek. Eta erakunde horiek deitu diete organizaciones educativas digitalmente competentes. Zaiatu naiz, erderaz dagoenaren inguruan, eta kolore bere txuan, no siempre es el mismo, baina, bueno, pixka bat, ikusten duzue, erakunde hauek badituztela hainbat radio, hainbat lerro dituzte, bere ezagutza kudeatzeko, eta beretzat dauden pertsonen ezagutza kudeatzeko.
Ez noa irakurtzen hau ere bestela hasi gaitezke, bitu, ¿dónde empieza el uno? Prácticas de liderazgo y gobernanza, prácticas de enseñanza, desarrollo profesional, ta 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 ta, radio bakoitzean topatu dezakegu definizio bat non gau elementu hori ere kontutan euki behar dugu. Ikasten duten erakundeak behar ditugu. Guk erakunde horietan ikasi nahi dugulako, osea, ez da gutxi, ez da? Eta erakunde hauek momentu honetan, bueno, ba, zuen ikastetxetan gertatuko da. Osea, ja, ezin dugu esan, lehen kipularen muinan jartzen genuen bezala, momentu honetan, bueno, gure ikastetxeko ikasleak mugitzen dira, ikaskita bidaia dela, edo interkambio bat dela, edo beste mugimendu bat dela, edo euren gurasoekin, edo euren lagunekin oporretara doazela, ja guk egin behar duguna da modu irekian jakintza hori zabaldu, ez da? Petersenge, amaia ez dakitea aipatu duzun, baina hau ere tipo zera da, ez da? Eta hau saiatu zen enpresetarako ikasi behar duten erakunde horiek definitzen, ezta? Eta orduan honek esaten zuen, ba, erakunde horiek izan behar direla talde bat, non, sortu nahi dutena sortzeko gaitasuna etengabe hobetzen duen talde bat izan behar du, ezta? Orduan, azkenean gure eskolak, gure institutoak, gure ikastetxeak ere, ostras, jarri behar dira hor etengabe hobetzen, batez ere aurrean ditugun neska mutilak, pues egoera ezberdin eta segundu bat pasatuko naiz Sengeren barkatu. Bueno, Sengeren ikuspuntua zen, azken batean ikasten duen erakunde batek praktika berean edo arazo berdinei aurre egiteko komunitate bat dela. Eta komunitate horretan, Sengenekin nengoen orain, esaten zuena zen, pertsona hoiek, arazo bati aurre egiteko planteatu beharko dute nola bilatu irtera, ezta? Kasu honetan esaten genuen, euskaraz lan egiten duten irakasleak oso material gutxi daukagu eta nahi duguna da gure klaseak duintasunez eman ahal izateko beste pertsona batzuekin kontaktatu eta haien lana partekatu, ezta? Guk gurea partekatzen dugun bezala. Bueno, ardura hori duten pertsonei duela gutxi Eskolartik izeneko erakunde batek antolatu zuen ikastaro bat. Ez dakit entzun da dukazuen. Eskolartik osoena dago? Zenbait telefonika den diru laguntzarekin hainbat aditu hartu zituen eta prestatu zuen nik uste dut ikastaro majo bat non irakasle hauek ematen zituzten pista batzuk, eta gero batez ere, gaur egingo dugun bezala, irakaslei eskatzen zitzaien, bueno, orain zuen praktika pixka bat aztertu ezazue. Honek ere Stephen Downs aipatzen zuen, hau da Pepe Arjona, Davidzen, berak esaten dio, primo, hola, primo. Ple bat komunitate batean murgiltzearen bitartez, ikasketa suspertzeko diseinatuta dago. Amaia, mesobra hor komunitate batean, N bat, hori da itzulpen automatikoa egitea gati. Stephen Downsonek esaten dena, aiba, nire plea zertarako demontre da nire komunitatean espada txertatzen, ez da? Eta orduen, guk gure plea definitu dugunean, pentsatu behar dugu hori ingurukoenarekin uztartu behar dugula. Ze esperientzio nahi izan da hemen talde honetan bost izan gara, bakoitzak idea berdinetik atara dugu punta batetik, ez da? Hori, Josune jarri duen multiple. Hori, azkenean gure pleak ez badu tokia topatzen ingurukoen plearekin eta ez badu horrekin enkajatzen, pues akabo. Linda Kastaina ezagutzen? Jode, Davidzen laguna ere bai. Make bai.
Bueno, ba, ikastaro berean Lindak ere ematen zituen aholku batzuk txertatu al izateko. Zure plea ole horretan. Eta berak hitz egiten zuen una escuela que aprende, ¿está? Escuela, instituto, da bakoitzak hori. Orduan, claro, erakunde horrek berezitasun batzuk eduki behar ditu. Eta hor azaltzen zen berriro ere Petersen ge ospetsu hau. Eta honek esaten zuen, aiba, nola lortuko dut nik nire erakundea transformatzea, ardura gutxi bagen eukan, euskaraz materialak sortzearekin, orain bakoitzak gure erakundean, hasi beharko da hemen ukabilkadak ematen, suspertu dadin erakunde hori da. Aizu, aizu, a ber, pentsa dezagun guk gure taldean, sortu behar dugula modu bat, non pentsatzen dugu denok batera eta denok elkarrekin eta denok helburu beretsuarekin ikasten ari garen. Bitu, mantendu dute erderazko bertsioa, norbaitek nire itzulpena ez badu ondo ikusten, begiratu dezan erderazko jatorri, ez da? Eta honek esaten zuen, bueno, bos gauza pentsatu behar dira. Pentsamentu sistemikoa, claro, gero bakoitzak ere, domeinu pertsonalean zaindu beharko du, gero oso importanteak dira eredu mentalak, eta horretarako iratxek erabiltzen dituen irudikapen noiek, ez da irudi mental oieko zinportanteak dira, ezinbestean ikuspegi partekatu bat eraiki behar dugu, zeren, karo, nik ardura badut nire musikako, barkatu denaroa, zurekin ari nahi zartzen, ondoan egon garelako, baina beste norbaitekin sartu nintekin ere. Claro, ni ari banaiz, nire ikuspegia defendatzen, baina ikastetxe osoarena ez badut ikusten, taldean ere azaltzen zen. Nik nire gaian, musikan, sekulako gauzak egiten baditut, baina gero ikasle horiek urrengo klasera doazenean ez badute irizpide berdinekin jokatzen, akabo. Eta gero, talde horrek planteatu behar du ikasketa bat behar duela, ez da? Bueno, begiratzen ari naiz, denbora, pasatzen ari zaidala, eta gauza asko kontatu, eta batez ere gauza asko proposatu nahi dizizuet. Hau da David Álvarez, lehen esan dugun gizona, eta bere planteamentua da, bueno, artefaktuak sortu ditzakegu. Lehen esaten zuen amaiak, nik nire plean erramienta batzuk ditut, baina erramienta horiek artefakto bezala erabili ditzakegu. Adibidez, blog bat, jode, ba, blog bat azkenean da, testu bat idatzi, eta egunetik egunera sartzen joan, ez da? Bueno, baina blog bat bihurtu daiteke baldin eta komunitate horrek, hor, islatzen badu bere informazioa, bere kezkak, bere iniziatibak, artefakto bezala ulertuko luke Davidek, ez da? Artefakto bat sortu dezakegu, eraldatzea eta partekatzea erresteko, ez da? Osea, guk, esaten dugu, aiba, nik nire bloga uki dezaket, eta ez da idea txarra, baina nik nire blogan gonbidatu ditzaket, lau bost lagun, edo nire bloga baino ikastetxeko bloga sor dezaket, eta horrek badu ahalmena eraldatzeko eta parte hartzea erresteko, ez da? Eta nik iritsi nahi nuen tokia, hauxe da, ikasten ari den pertsonekin osatzen da ikasten duen eskola bat, ez da? Orduen, guk nahi badugu gure eskola, gure institutua, gure erakundea ikasten joan dadin, lehenengo ikasketa egin behar duen, atzo Maitek aipatzen zuen, eta iratxek esaten zuen. Bueno, karo, nork bere ardura da ikastea eta ikasi nahi izatea, ez da? Baina guk orain trasladatu nahi duguna da ikasteko nahi hori beste erakundetara. Barkatu idazue, Davidek jartzen zigun adibide bat, berak antolatu zuen lehenengo MOOC masif online kurso ireki hori, bueno, ba, zenbait tokitan sortu zutela adibidez Bilbon. Ez da kasualidadea, Bilbo da zitzegitea, baina, bueno, ni nola Bilbon hau nintzen, baina antxe esaten zuen. Osea, hauek antolatu zuten 1000 eta piku ikasleren ikastaro bat, online, eta gero, horiek tokiz-toki elkartu ziren, bai, hor ikusi duzu Bilbokoak, bai, ez dakit, hor dozena terdi, dozena bat pertsona. Osea,
ikasketa bera eraman gaitzake gaur hemen 60 pertsona izatera, baina gero aiba, da zergaitik 5 ezakin non, 10 ezakin non, 15 ezakin non praktika konkretu batekin musikako irakasleak leku baten, matematikakoak bestean, osea, praktika konkretuetara egokitu behar da gero ikasketa hori, ezta? Eta momentu honetan zaila bada ere, baina bueno, errestasun gehiago dauzkagu duela 10 urte baino edo duela 20 urte baino, berba da diru gutxiago, baina bueno, eta guk praktika horiek bertaratu ditzakegu leku konkretu batean, ezta? Ikasketa gertakari soziala da eta gizartean gertatzen da, ezta? Baina horregatik hori ekintza kokatu batean gertatu behar da. Adibidez, oso interesgarri izan daiteke pleari buruz hitz egitea, baina musikako irakasleak beharko dute euren pleari buruz hitz egitea eta praktika konkretu batzuk izatea. Ari naiz hemen topatzen tin segundu bat. Begira, Twitterren nengoen eta aipatu diot Naroari bideotuit, esan dugu Maria Jesús, ezta? Bueno, nik ez dut topatu pertsona hobeago bat hain denbora gutxian, hain ondo azaltzea zergatik egin behar den hau. Ez dakidana da, zergatik ez den entzuten. María Jesús, camino. Bye. Néstor, estaba para ti, ¿eh? Esto es un videotweet. En las jornadas de música, por si hubiese todavía algún profesor o profesora de música que no usase la nube y las redes sociales, ¿qué razones le darías tú para que se anime a su conocimiento en la red? Bueno, primer consejo, compartir para enriquecer, para que el repertorio de materiales musicales sea cada vez mejor y más accesible, y luego para estar en comunicación, para estar en contacto. Necesitamos estar unos con otros, ayudarnos unos a otros y crear una comunidad educativa de música cada día más rica. Y has dicho que si alguien no encuentra una cosa, va a poner en Facebook y uno dice, oye, ¿y por qué? No sé qué. Y resulta que sueles encontrar gente que colabora con esa iniciativa. Yo he puesto todo lo que he podido, porque desde que empecé siempre he querido compartir, era ya como una obsesión, porque me ayudó mucho la red, internet, porque además ha habido un antes y un después en las clases de música desde que está internet y la web 2.0. No solo por el material multimedia, que es lógico que esté ahí un antes y un después, sino porque se ha visto el gran trabajo que se hace dentro de las aulas de música. Antes éramos invisibles, ahora somos visibles. Y bueno, y a mí me ha dado muchas satisfacciones porque he conocido a mucha gente maravillosa que tiene ganas de hacer las cosas bien y que entre todos creo que estamos mejorando la educación musical. Pues para Néstor y para Néstor, otra gente que estáis en la red, ya sabéis. Dani, edo zer, bai, uste dut pasatu egin naizela, bajatu pixka bat volumena bestela. Baite baliogarria ikusi duzue bere jarreran, bere... Bai. Dago, Estatu Espainiarreko mapa bat, ez, eta klikatzen duzu autonomia erkidego bakoitzaren gainean, eta adibidez, EAen gainean klikatzen dut, eta agertzen da Maria Jesusena, eta agertzen dira beste mila. Eta, bai. Nire zalantza da, ni izan behar naiz Maria Jesus, Euskalduna? Euskal Maria Jesus, zu izan zaite Naroa. Ez, baina, gertu idazu, esan nahi duena? Oso ondo. Osa, esan nahi dut. Euskal komunitatean, nik erabiltzen dut Maria Jesusena, baina ezin dut erabili zuzenean kritikotasunez hartzen ditudalako bere ikateak, eta nire lehenengo irizpidea da erderaz dagoela. Bai. Pasatu zaizu inoiz hori gauza bat egitea, jo, zen material polita eta, Erderaz dago, edo nik hartu dezaket el txakatxa del tren,
dago María Jesusena, el chakatxa del tren, baina, bai, maite zaitu eta bestia daukagu bai. Musikako irakasleok partituran txirularako, baina igual ez daukagu kolore eta guztu guztiak. Bai. Eta nire ikaslek nahi duta besti hori. Bai. Egin, osa, bai, bai, baina galdera beste ontzat ere bat, osea, ba, galdera edo gogoeta, ez da, osea, Maria Jesus honek bai, berak topatu ez duena saiatu da sortzen eta saiatu da konektatzen jende ezberdinarekin. Iniziatiba pertsonala, baina seguru bati baino gehiagori pasatu zaizuela hori ere, ez da? Eta berak berea jarri du eta, bueno, Naroa, ez zaitezu Naroa izatetik urrundu, eh? Bukatzen dute honekin eta jaitza ematen dizuet, hemen esaten du, berdinen arteko ikasketa esperientzien elkar trukatzeagatik dator, ezta? Edo gertatzen da. Hemen ere, Josune, komentatzen duzu pixkatxo bat gure taldean pleari buruz eta plearen gogoetari buruz elkar trukatzearen hori? Prezio berean, eh? Nola, hitz egiten egon gara pleari buruz eta pleak zer aportatu dezaketen, ez da, nork bere egin dugun gogoeta, edo Petrok. Petro, jope. Ez da, tozon dublertzen zertaz egin. Pleari buruz hitz egiten egon garenean esan dugu ze ona izan daiteke beste ontzat nik, nire gogo. Komentatu duguna da alde batetik plearen definizio egitea eta pixkat jakitea ba, ze baliabide zetrazen erabiltzen ditugun, ze ere mulantzen ditugun, ekintzak eta ipatu dana, eta gero bakoitzak evidentziatzea hor barruan zer egiten duen. Eta gero ba, ikaslei begira ere esatea, bueno, ba, plea da definizio bat edo horako irudikapen bat, baina hor bertan gero zer egiten dugun gauza konkretuetan adieraztea ere bai. Ba, ez dakit, informazioa bilatzeko nik egite ditut pauso hauek eta erramienta hauek eta evidentziaren bat eduki nola egiten duten hori. Ikaslei begira ere, ba pixkat ba horretarako Drive-eko, ez dakit, erramienta bat erabiltzen baduzu, hor irudikatu edo jarri jardueraren bat edo fitxategiren bat edo zerbait ikusten dana zuk zer egiten duzun eta pixkat bestentzat ere eredugarri izan daitekena, ez? Bai. Edo komunikatzerakoa, sare sozialetan hau egiten dut, eta pixkat irudikatua, ba, tweet bat, edo ez dakiz zer bat, hola, bai. Ere mugak pixkat metakognizio alde horretatik ere, bai ikaslek edo bai irakaslek ikusteko... Bai. Osea, parteakatzeak bi helburu ditu, ez da? Euskaraz utxune handi bezala daukagun falta hori betetzen joatea, tantxaka bada ere, baina gero beste gauza bat oso importantea da, bueno, ba, nik hau egiteko erabili dudan prozesua eta egin dudan bidea beste batzuentzat argigarri izan daiteke. Hori komentatzen genuen, ikaslei edo irakasleoi gure pleari buruz gogoeta egiten laguntzen digutenean, jo, behar bada ondokoa konturatzen da, ai balamar. Eta ni nola ez naiz konturatu zuk egin duzun hau nik ere egin dezakedala honetarako edo hartarako, ez da? Orduan, nik uste, elkar trukatzeak balio erantzi hori daukala. Ezin bestean, euskaraz materialik ez badago, pues bueno, gutxienez bat egon dadila nirea, venga. Eta ondokoarena bi eta bestea hiru, ez da? Bueno, ba, hiru gutxiago falta dira itxaso osoa betetzeko, ez da? Bueno, erronka hau oso handia da guztiontzat, erakunde guztiontzat, eta ezagutza kudeatzean datza, bai. Amaia, eskerrik asko, etzatzen pasatzen ari, ez, karo, Josi, bestela, ez dut esango ni baino lehenago nor pasatu den, baina, bueno. Baina kontua da, gu momentu honetan euskaraz lan egiten dugun pertsonak eta euskaraz irakasten ari garen sareten, ni ez nago irakaskuntza zuzenean, baina bueno, irakaskuntzatik gertu nago, gure ezagutza partekatzea eta ezagutza horretan gauza berriak sortzean datza nik uste dut, erakunde bat bagina euskal irakasleak, nolabait esateko, ezta, erakunde gaseoso horretan, gure ezagutza partekatzea eta gure ezagutza ondo antolatzean datza nik uste dut erronka handia, ezta. Eta hor, Davidek esan zuen, el conocimiento tácito. El conocimiento tácito es el que no se sabe que está, está. Adibidez hori, ple batean jartzen badugu, ba, oso importantea da besteok nik dakidana jakitea.
Davide jartzen zigun, eta gero nahi baduzue hemen ikus dezakezue adibide bat, ikastetxe bateko neska bat joan zen, Maria Eugenia Pérez joan zen ikastaro batera. Han, ikusi zuen da liluratuta gelditu zen, eta ikastetxera bueltatu zenean esan zuen, aizu, zergatik ez dugu hau hemen egiten, eta orden han hasi zen iskanbila. Ikastetxe horretako iskanbila hasi zen pertsona, behar bada, ba, hau sutsua, gaztea, eta ideiaz beterik etorri zen, baina pertsona horrek nolabait eraldatu zuen ikastetxe horren egoera da lan egiteko modua. Oso polita da, behar bada esan gaitu, hau ipuin bada, hau nirean ez da gertatuko. Bueno, azkenengo gomendioa, ozenki lan egin, nire inglesa galdako goa da, osea, oso azento txarra daukat, working out loud, ingleseko Maite zegoen atzo hemen, nola esaten da ondo esan da? Ingleseko norbait badago? Jai, osuza inglesekoa? Working out loud, learning out loud. Osea, que lehen esan badugu learning by teaching, hau izango litzateke learning out louding, ezta? Osea, karo, ez dezagun bakarrik denbora guztian pertsona bakar batek hitz egin, ezta? Osea, nik bakarrik hitz egiten badu, akabo! Jode, aspertuko zarete honaino, eta diskurtso bakarra egongo da. Baina behar bada, egiten dugun lana, pixka bat, ozenki, eta partekatzen egiten badugu, horrek izango du komunitate garrantzitsu bat non kolaboratiboki ikasten dugu gehiago. Bueno, ez dizuet Davidzen gauza gehiago kontatuko, zeren berakero, ple horren definizio amankomuna egiten zuen, eta erakunde horiek nola ziren, nola ziren, hori, zer egin behar zuten ikastegoen ere, proposamena azkenean datza, takatakatakatakata, behitu, 10 minutu ez ditu danak, kanbaz delako honekin planteatzen izuen, erakunde batean non informazioa, komunikazioa eta materialak sortzea plearen hiru elementuak lan egiten dute, nola hobetu dezakete eta honetan datza proposamena, nola hobetu dezakete bere lana elkarrekin azterketa eginez. Xabier, erakutsiko dizuet tresna eta zuek ikusi nahi duzuen erabili ala ez, ez da? Ez orain, eh? Bueno, pentsa, hemen zaudeten pertsonak erakundez berdinetan ari zaretela lanean, edo erakundez berdinetan sartu zaitezketela. ABP edo arazoetan oinarritutako metodologia. Gela bereko jendeak ziklo batean, departamentu batean, edo informalki lanean ari den erakunde batek, izango luke, behitu, kanbaz deitu diogu honi, tiki-tiki-tiki-tiki, adibidez, asmoa zen erakunde horrek dituen berezitasuna jarri, ni ari naiz lanean 6. mailako 3 irakaslearekin. Eta erabiltzen ditudan baliabideak dira Moodle eta Edmodo. Bueno, gure informazio iturriak hauek dira, edukiak sortzeko hau erabiltzen dugu, gure personal learning network, gure komunikaziorako sarea hau da, eta behar hauek ditugu momentu honetan, ez da? Pasua zen izango litzateke, gu hau gara, guk hau daukagu, baina nola nahi genuke lan egitea. Eta orduan, pixka bat, ez dizuet esango amets egin, ez dizuet esango pentsa dezazuen ezinezko egoera batera pasatzeko, baina bai, ez da, garena eta gauden puntutik joan gaitezken batera joatea. Eta orduan, amaiak aipatzen zituen hiru elementuak hartu ditzakegu, ez da? Ze informazio iturri hartzen dugun, ze erabiltzen dugu edukiak sortzeko, eta zer erabiltzen dugu gure arteko komunikazioa eragiteko, ez da? Xabier, apuntatzen dugu, hau egiteko posiblea daukagula, behar bada bakoitzak bere erakundean, baina
akaso gaur arratsaldean dagoen beroarekin ez duzu hondartzara joan nahi, esaten zuen, aizu, ba hartuko dut nik hau, eta, bueno, ba, nahi baduzue, gogoa baduzue, zuen ikastetxerako erabili nahi baduzue, hortik deskargatzea daukazue, eta esan, plearen hiru elementu horiek gure olea bihurtzeko nola egin dezakegun gogoeta. Eta demagun horrekin pistak dituzuela zuen lana hobetzeko, eta nik eskerrak emateaz gain bakarrik esango dizuet, 46, esango dizuet material guzti hau, hor aurkezpenean daukazuela, eta askoz gehiago Davizen blogean aprendizaje, eta berak lan egiten duen konekta amairu tokian. Nik eskerrak emango dizkiot Davizi, eta eskerrak emango dizkiot ere duela 10 egun hemen gauza hauek azaltzeagatik eta partekatzeagatik. Xavier, ez badi da zuen txalotzen ez nahi, xixintzen. Eskerrik asko, Jose. Horre, horre.